Saltza hori segak, eta saltza hoeateko, bakik zeberdi jaun, ezta? Saltza hoeateko ez jateko. Ogia behar du, ogia. Eta asko, eta ona, eta mungian ogia ona zen ezekak. Gure ogiako Unaiek. Unai, zemu zabil? Kaixo, ondo, amen, euskitzuten. Horratzian eharra parajiakena, nuna, eza obra horian gaur, Bai, gurasoen etxean, hemen herria daukagu atzean, eta oso leku politan gauz. Ze, uda danetan horri biltzea laiz? Bai, umeekin amaman entxera, bakizu sarri toten gara, eta hemen familia gazegoteko leku ezin hobea daukagu, eta aprobetxa egiten du hemen, bai. Horratzekoa, bai, baina hor bertan dakakena, eharra itxurazekakena, Bueno, eskerrik asko, bai. Gure ogitxuek ez da. Amodio handiekin egiten ditugun ogitxuak egunero, ez? Bai. Bai, eharra koloria eta eharra tamainak, Antzekoak emateie, baina zeur desberdina itukela, ez da? Bueno, ikusko ditugunez, badaukagu gari zuriarekin eginakoak, integrala, asiarekin, espelta, gero txurixa, eta gero beste berezitxu bat, olioakin eta pizkat asteburako begira toke diferente bat, ematen dauena. Gainea horrek intxaurraz eskak, ez da? Ze gehiago zaramak? Bai, ogi honek badauka intxaurrak eta oliba olioa. Eta gaina uruna naskate bat dauka, sekaleakin eta gaiarekin, eta pizkate karakter desberdin bat ematen diona. Hori bakarrikan jatia ziok, baina ze gehiago jarriko ion horrei? Hau oso ondo doa gaztaiekin. Adibidez, patearekin ere, baina gaztai ezberdinak izan ezkeroan, ogia osoa proposa irutzen zaigu elkarrekin jateko. Venga, aldi hau barrutik ikusi. Bai noski, ontxe bertan ikusiko du. Eharra, intxauz puzkaz eskakena horrek, Zerrekin ingoan horrekin ikupaxear bati? Neuk ez dekot arazorik, neuk dana ekin jan dezakete, nik ez dekot arazorik bat pez. Eta igual baukagu zurixa, pizkat, igual oine uda parte honetan bokaioak eta ondartxara eta joateko, igual aukerarik oberena dena, ez? Horako ogi zurixa bat, mamina kuskus iten dauena, azala kuskus, baina gero biguna dena barrutik. Eta oso bokaio antzako adibidez oso egokia ikusten dut. Eta horra aurrian dakagen beltzori, zekaleana o zerrena hori? Hau da, integrala ditzen duguna, gari integrala, gari osoa. Eta, prozesua, ogi guztietan bezala, ama horea bakarrik erabiltzen duguna, prozesu luzea egitera behartzen gaitu horrek. Eta orduan lortzen duguna beste zapore bat, beste kontserbazio bat, eta beste ogi osasungarriago bat, ez? Ogiak horiek zenbaten denboako fermentazioak emateizkiok? Gutxienez, 24 ordu tarratzen dugu ogia egiten. Azten garenetik eta labaradoan erarte, 24 ordu izaten dira, normalean. Hola, teatzituko hain hona eta gaineak geho osasungarriak. Eta beste integrala dakakena hori ze? Hau adibidez, eguna hasteko gozarian adibidez, tostatxu bete polita bere gainean, ez dakite, aguakate pizkat, tomatea, igual perniza pizkatxo bat, pekatu pizkat, baina nik gozarian ondo ikusten dute ogi hau adibidez. Bai, dudik, eta horratzian dakaken beste ilun hori? Bai, hau kasunetan hasiak bota dizkiogu eta kasunetan linasi hasiak. Nik uste ditugun ogietatik, mi samurrena honek izan den duela, Eta nahi bauzu erakutsiko dizuet, bale? Sartu jo labana, guk ikusteko. Arra mamila, oide samurtasuna, hemen sartuko nilan. Bai, bietu, samurra, oso samurra, eta bidatu, proba bat egiten duguna, aplastatu eta berriro gora datorren ogia, Oso samurra da, benetan oso usaina berezia eta asko gustatzen zaigun ogia da. Gaur gitxaudek hemen zukalki jakin atope, hemen enekokin. Ze ogi sartuko ion, hemen? Zukalkidako itxiko geneke pizkat ogi zurizka bat, Igual protagonismo azke, zapore hori zukalkiak eman deizala, eta ogia laguntzeko eta bai ondo untatzeko, Bai saltza hortan gozatzeko danok, Orduan, saltza asko balimazekau, mami asko hobeto, ezta? Nik uste mami asko. Mamiak ingo hor ondo zurrogatuko da hor saltza, eta gero agua sartzen dugunean hor kiston gozatu ingo dugu, Nik uste bai, mamiarekin, jango nekinek, bai. A ber, erakutsi. Ora, eharra. Betu, samurra, zukalkian untateko eta gozatzeko aproposa, Betu. Eta hemen ikus dezakezue, pizkat,
azala dauka kolore anpoiatxu honek, esaten digu nolako fermentazio luzea izan duen ogiak, baita mamia ikutzen badugu, zelako mami mota hau da olako amaorearekin bakarrik fermentatu izan den ogi baten ezaugarri bat. Hemen pizkat jakitu nahi izan bara pizkat jakiteko, baina desberdintzeko, baina bueno, jakin dezizue olako ogiarekin gozatuko duzuela ondo sukalkia. Ziur gozatuko jaula, zalantzai gabe. Badakizu, hemen zuretza daukazu eta nahi duzunan etorri eta zuriz pasatoz nirekin lanean, Badakizu, ia ikasten da zenbait zutaz. Bikain Unai, mi esker danagatik eta ikusiko gaitu, bale? Adio! Venga, eskerrak zuri, arte!